Kaixo, ongi etorria. Aurreko bideoan eskema hau azaldu nuenean, behar bada ez zen argi gelditu ohar hau, ezta? Ordan horren adibide bat jarriko dut hobeto ulertzeko. Zergatia desberdina minus aurrean dagoenean edo parentesi barruan? Aurrean dagoenean horrela da. Ken, bi, bider bi, bider bi, bider bi. Eta parentesi barruan dagoenean, da, parentesian lau aldiz. Horregatik, hemen minus ateatzen da, eta hemen bikoitia direlako plus, hori da diferentzia. Zer gertatzen da minus aurrean dugunean, baita ere jarri daitekela irauntara. Minus bat, bider, biberla. Berdina da, hau eta hau. Eta hemen parentesia dagoenean, ikusi duzu bezala, da parentesian lau aldiz biderkatu bere buruarekin. Horren hasiko gara, esan bezala, aurrekoan ariketa desente egin genituen, baina horren gehiago egin behar ditugu. Zergatik, pixka bat zaila izaten delako oso ariketa desberdinak daudelako. Orduan, hasiko gara lehenengo bi hauekin. Hemen dago, biderketa bat eta berreketa bat. Orduan, nondik hasi beharko genuke? Parentesi barrutik. Zergatik, berrekizunak berdinak direlako. Orduan, erabili dezakegu propietate hau. Berrekizuna mantendu eta berretzaileak biderketan batu egiten ditut. Orduan jartzen dut minus bi, gehi, minus 6. Eta hau dena, parentesi artean, ber hiru. Orain, egin dezaket batuketa. Bost, ber minus 8, ber hiru. Orain, beste propietate hau erabili dezaket berreketa baten berreketa. Horren hemen ditu bi berretzaileak, zer egin behar da? Bidertu. Horren egin behar dut, minus 8 bider hiru. Minus 8 bider hiru, bakiko dela, minus 24. Horren, minus hau plus bihurtu behar dugu, jarraituko dugu, propietate honekin. Bidertzen ari dena, pasatuko dugu, zatitzen. Eta era hontara, izango da, berretzailea positiboa. Eta horrela bukatuko genuke, ariketa. Ariketa honetan, zatiketa azkena egingo dugu. Lehenengo egingo ditugu berreketa hauek, eta zatiketa ondoren. Orduan, berreketa hau egin daiteke? Bai. Nola geldituko litzaiguke? Lau, bider hiru. Zergatik, berreketa baten berreketa, egin daitekelako berretzaileak bidertu. Horran geldituko litzaiguke. Minus lau, ber, lau bider hiru, 12. Zati, eta hemen dugu. Minus, bi, ber hirun aurrean, hemen bezala. Horrek esan nahi du, dugula berez. Minus bat, eta ondoren, bi ber hiru. Sepatuta daude, ber bost. Ezin dugu egin zuzenean biderketa hori. Horran jarrai dezagun. Egin dezagun berketan, bai. Orduan, jarriko dugu. Minus lau, ber 12, zati, minus bat, ber bost, eta bi ber, bost bider hiru, 15. Horran jartzen dugu, 15. Iritsi gera, berreketak egitera. Orain, zatiketa egiteko etorrela, arazo batekin topatu gera, berrekizunak ez direla berdinak, eta berretzaileak ere ez. Orduan, zer egin beharko dugu? Deskonposatu. Zein, bi eta bat ez? Baina lau, bai. Orduan laua, deskonposatzerakoan, lau, zati bi eta zati bi bat, da, bi berbi. Orduan, hau jarriko dut, bi berbi. Eta hemen bi dugu, orduan ja lortu dugu berdina. Eta beste arazo bat ere badugu berrekizun berdinak izateko. Batzu direla minusa eta beste batzuk plusa. Orduan egingo duguna izango da, kalkulatu emaitza positiboa eta negatiboa den, eta aurrean jarri. Eta denek kendu negatiboak. Orduan, hau, ze izango da, minus lau, ber 12. Izango da, positiboa. Zergatik, ber 12, bikoitia delako. Orduan, hau, positiboa da. Hau zer da, minus bat, ber bost. Minus, ber bost, bakoitia dela negatiboa, negatiboa. Orduan, hau da, negatiboa, eta positiboa, ber 15, positiboa. Galdera da, positiboa zati negatiboa bider positiboa zer ateatzen da? Ateatzen da negatiboa. Orduan,
emaitza izango da negatiboa. Eta egingo duguna izango da, hauei kendu dira negatiboak. Taldeak izango dira positiboak. Emaitza jarri dugulako negatiboa izango dela. Horran, ze bat izango da, deskomposatuta, bi berdi. Horran jartzen dut, bi berdi, parentesi artean, berramabi. Zati. Hau kentzen dugu, zergatik, bat berbost delako bat. Eta bat bider zerbait da bat, horran, bat kanpora. Geldizitzaigu hau, bi berramabost. Jarraitzen dugu, hemen berreketa baten berreketa dago, egin dezakegu leheno bezala. Bi bider amabi, hogeita lau, bi ber, hogeita lau, zati, bi ber, amabost. Badugu zer da berdina, bai bi eta bi, gogoratu positiboa dela. Minus hori da aurrekoa, Horran, berdina dena mantendu, aukenduko dut. Eta egin behar da, hogeita lau, ke amabost. Berdin, minus bi, ber, bederatzi. Ariketa utzi daiteke horrela, laburdura moduan, horran guztionen emaitza hau izango litzake, edo behar bada esaten digute, kalkulatzeko. Horran kalkulatzeko, inbarko litzake, bi bider, bederatzi aldiz. Horran, ateatzen da, minus bosteun da amabi. Berdina dira, Ariketa honetan dugu, zatiketa eta zatiketa. Eta berrekizunak, iaia berdina dira. Dute amabost, baina batzuria plus eta besteak minus. Ordan hau, konpondu behar dugu. Lortu behar duguna da, berrekizun denak berdinak izatea. Ordan zer egingo dugu, kalkulatuko dugu emaitza positiboa den, eno negatiboa den, jarriko dugu aurrean ikurra, eta dena bihurtuko dugu hemen positibo. Ea, hau, zer da, positiboa edo negatiboa? Minus ber bakoitia negatiboa da. Horra hau da, negatiboa. Eta hau, positiboa. Eta hau, negatiboa eta goian bikoitia baldin bada, positiboa da. Orduan galdera da, negatiboa bider positibo, zer da emaitza? Negatiboa. Orduan jarriko dugu, negatiboa, eta beste dena, positiboan. Amabost, berrameiru, zati, amabost, berbederatzi, zati, amabost, bersei. Egin duguna izan da, negatiboak kendu eta jarri emaitzari, positiboa den, negatiboa den. Orain, bai dirala berdinak, orain bai erabilezak egula probetatea. Zatiketan zer egin behar da? Mantendu berrekizuna, beraz jarriko diot emaitzari hemen, eta hemen amabost, eta berretzaileak egin behar dira, kendu, horrein behar dugu. Amairu, ken bederatzi, ken sei. Hori zen bada? Minus bi. Amairu ken bederatzi, lau da, eta lau ken sei, minus bi. Horrein, minus hau, positibo bihurtu behar dugu. Nola? Zatitzen pasatzen, eta goian bat uzten. Horra jarriko dut. Zatiketa, hemen minus horrean beti, goian bat, eta behan amabost ber bi positibo, jetxi dugulako. Eta hori zen bada, amabost bider amabost, berren hogeita bost. Horran jarriko dut berdin, minus jarriko dut, bat zati berren da hogeita bost. Ariketanetan ez dago berretzailerik, baina ez zike hasi, hogeita zazpi bider hogeita hamar egiten, gero berrogeita bost bider larrogeita bat, eta atatzen da zatiketa, hortarako egin behar duguna da, deskomposatu eta gero joan simplifikatzen. Orduan, deskomposatu getut lau zenbakiak. Hogeita zazpi. Hogeita zazpi egiteko, egiten da, zatiru, beratzi, zatiru, iru, zatiru, bat. Orduan, hogeita zazpi jarri berrian, jarriko dut, iru, berriru. Bider. Minus hau, goian dauna aurrean jarriko dut, denantzako delako. Aurretik aurrean pasatuko dut. Hogeita hamar. Hogeita hamar jartzen bai badut, izango da. Zati bi, amabost, zati iru, bost, zati bost bat. Hori da, bider bi, bider iru, bider bost. Hogeita hamarren ordez. Urrengoa, berrogeita bost. Berrogeita bost, adibidez, egin dezaket, bostek izan ditu. Tratatzen da, bederatzi. Eta egiten baut irukin, iru, eta irukin bat. Da, bost, bider iru berbi. Bost, bider iru berbi. Eta larrogeita bat. Larrogeita bat hartzen badut,
izango da. Irukin, 27, irukin, 9, irukin, 3, irukin, 1. Horren da, 3 berlau. Ondo da? Orain egin dezakeguna da, propietateak erabili. Badugu goia eta behan zerbait berdina, bai, bosta eta bosta, kendu ditut. Eta hemen dut, 3 berriru eta hemen 3. Orduan, egin dezaketena da, biderketan, berrekizunak mantendu eta berretzaileak batu. 3 berriru eta 3 ber bat, zer bada? Hemen bat delako, hemen esan dugun bezala, 3 gehi bat, 4. Orduan goian da, 3 ber 4, bider bi. Eta behan, zer bostak kendu dugu. 3 ber 2 eta 3 ber 4, berrekizunak mantentzen dira, 3 eta 2 eta 4, batu egin behar dira. 2 gehi 4, 6. Berdin. Orain, zer egiten da kaso honetan? 4 ken 6 egin behar dugu. Zergatik? Zatiketan berrekitzaileak kendu egiten direlako. Horra, 3 mantentzen dugu. 4 ken 6 da minus 2, bider 2. Jarretzen dut. Berretzailea minus da. Bihurtu behar dugu positibo. Jetsi egiten dut. 3 ber 2. Eta goian, 2 gelditzen da. Ez da bat jartzen. Hemen bat jartzen da, ez da gonean ezer. Baina hemen, hau jetsi dugu, 3 ber minus 2 jetsi dugu, eta goian, 2 gelditzen da. Orduan, izango ditzake, 2 zati, 9. Bueno, olako ariketak egiterakoan, ze gertatzen zaigu batzutan, ikusi duzun bezala, hemen minusa dudala, eta bidea laztu. Orduan, errepasatu behar hasieran, minus zeola, hemen aztu zegula, jarri bada minusa, hemen ere bai minus aurrean, hemen minus aurrean, eta hemen minusa. Eta orain, bai, ariketa ondo dagoela. Gogoratu zaitez, gazkiat ez, hola jarri beharko dut, hemen bi. Gogoratu zaitez, azkenekoan minusak eta errepasatzen, ze ariketak egiterakoan, alakoatek, minusa bidean galdu zaigu. Hoi askotan gertatzen da. Bueno, eta honekin bukatzen dugu ariketa multzo hau, beste bat arte, agur.